Guazeman, Picturesen eskutik. Julian Jantzi, Juliantxo Jantzi eta Patagon Txakurraren abentura. Wow, wow! Jantzitarren familia, earki zaudete. Oi asko zatiren bazobratu goote. Aita hori mainukolka da, ez da? Mainukorta, zeme? Kontuz gero mutiko esan daguagin lapoka dantzatzeko zailduzu mainukin. Aita txo, eta ez da inoz isiltzen? Ez da purua txupatzen duenean ere. Erne Julian zomaite kontuz gerritakin. Azkar altzatu ezkero hartuko duzu min. Aita txo, eta ezin dugu isilarazi? Erranen nuke baiet. Utsi nire probatzen, aita! Usate, oida gambiendi! Mañuri, egurra hemen bertza jo, seme. Eskandalo, es un eskandalo. Eskandalo, es un eskandalo. Rafael horrek alta aguantatzeko, nahiko buru handerik urian ez da. Ikusten, seme? Adarrau Jantzi familiaren altxor preziatuena da. Zezen batek gure aitonari ipurtzuluan sartu ziona. Venga, segi, aurrera! Aintzina, aintzina, venga! Ni hemen dipaztuko naiz! Gabon, Euskal Herria! Ongi etorri piratetxera, etorri denagona! A ber, bueno! Asi egingo naiz! Partidurako amaikakoa daukat ebe nire esku artea! Zalantzari gabe zerrende egokiena da, norgeiago kagarrantzitsurako! Azteko, Canales, Mendizabal, Txipi, Zinkuenea, Txabarri, Lasa, Pagadizabal, Alcaraz... ¡Pero qué cojones pasa aquí, que todavía no he oído Oyarzabal y vas a meter a Canales! Egia da, bai! Juanito ez da Bilbat ere fin, eta bere postua merezi dudala uste dut. Me cago en... Karen eti botako dugu, urrengo partida, illa la vida... De vida o muerte es lo de Canales, Jantzi. Juanito Oyarzabal es un carrilero de lujo, de los imprescindibles, hombre, que no te enteras. Y este, ¿sabes lo que te digo? A calentar a la banda, venga. Allá va. Ba ez, Juanito, Canales baloia jasotera, haitzen? No tienes criterio, pero me gusta tu estilo, Jantzi. Aquí, Juanito Oyarzabal, un amigo.